Ongi etorri Donostiako EASO Politeknikoko erdimailako instalazio elektrikoak eta automatizatuak ziklora. Ziklo honek B-tensioko instalazio elektrikoen instalatzaile baimendu gisa lan egiteko gaitasuna emango dizu honako okupazio hauetan. Eraikuntzako argiketaria eta elektrizista industriala. Etxe bizitza eta bulego eraikinetako telekomunikazio instalatzailea eta mantentzailea. Eguzki instalazio fotovoltaikoen muntatzailea. Zikloren edukiak praktikoak dira funtsean. Etxe bizitzetako, eraikinetako eta industria txikietako instalazio elektrikoen muntaketekin hasten gara. Ondoren, ateak automatikoki irekitzeko eta etxe tresna elektrikoak automatikoki eragiteko praktikak egiten ditugu, baita ere argiak, megafonia, bistaratze kameren instalazioa, telefonia eta telebista zerbitzuak, interneteko aplikazioak erabiltzen ikasiko dugu helburu horietarako. Hainbat urte daramatzagu erronketan oinarritutako lankidetza metodologiekin lanean. Gure ikasleek diziplina arteko erronkak garatzen dituzte ikastetxeko beste lanbide arlo batzuekin. Mendekotasuna duten pertsonen egunerokotasuna errazteko irtenbide adimentsuak, mugikortasun jasangarriaren alternatibak, Smart City, Passive House. Zikloa amaitzean, lanpostu bat aurkitzeko aukerak handiak dira instalatzaile baimena eskuratzen delako. Gainera ikasleek, beren lanbide kualifikazioa handitzeko aukera ere badute, automatizazioa eta robotika industriala, eta sistema elektrotekniko eta automatizatuak goi-mailako zikloak ikastetxean bertan eginez. Azken aukera hori interesgarria da, tamaina ertain eta handiko enpresetan, sistema automatiko industrialetan lan egiteko aukera ematen dizuelako. Eskuzko trebetasuna baduzu, pertsona sortzailea bazara, teknologia berriak arrazoitzeko eta erabiltzeko gaitasuna baduzu, eta taldean lan egitea gustatzen bazaizu, hau da zure zikloa.